azken horretan, guk Europari bai, Europan egon gara, eta egongo gara. Aldiz, guk esaten dugu, Europar batasun kapitalista honi ez, Europar batasun neoliberal honi ez. Eta bigarren ideia da, Jonek aipatu duen bezala, ongizate estatua suntsitze bidean dago. Suntsitze bidean dago, bai murrizketak direla eta, bai lan erreformak direla eta, eskubide murrizketak ezta. Orduan nik uste dut horrekin berko dela, ongizate estatu hori berreraiki edo behintzat hitzarmen sozial bat heltzera iritsi behar gara berriro ere, ez? Hitzarmen soziala hautsita dago, Europako toki askotan, Jonek aipatu du Grezia dela adibidez, nik dut kapitalismo berriaren laboratorio oso bortitza da Grezia, ez? Orduan, gu saiatu behar gara, hein handi batean, horri aurre egiten, ez? Eta, planteatzen ditugu, hiru lan hildo horri aurre egiten. Bata da, ekonomia finanzieroa edo espekulazioari aurre egitea eta ekonomia finanzieroa murriztea. Bigarren hildoa izango litzateke, erregulazioak ezartzea edo politika ekonomiaren gainetik jar dadin, ez? Ez aldrebes, gaur egun ekonomia dago politikaren gainetik, saiatu behar gara politika edo esku hartze publikoa finantzen gainetik egotea. Eta hirugarren hildua izango litzateke, iruzurrak edo trampak edo gehiegikeri horiek ekiditea, ez? Edo debekatzea. Orduan, esaten dugunean, ekonomia finanzieroa murriztu behar dugula, horrek esan nahi du, ekonomia finanzierotik pasa behar dugula ekonomia errealera, edo ekonomia produktibora. Gure dirua ikutu behar dugu, ikusi behar dugu, ez? Gure lan sektoreak babestu behar ditugu, gure nekazaritza babestu behar dugu, ez? Eta zentzortan, eta adibide moduan, nik esango nuke, adibidez, gure nekazal mundua, gure abeltzainak babestu behar ditugula, zentzortan, guk argi eta garbi apostu egin dugu elikadura buru jabetzaren alde, hau da, gaur egun ekonomia finanzieroak oinarrizko elikagaien prezioa merkado finanzieroetan markatzen du, eta hori ezinezkoa da. Baina, Euskal Herria herri txikioa da, guk nekazariak ezagutzen ditugu, guk badakiko nondik ateratzen diren produktuak eta nori erosia dizkigun produktu horiek, ez? Eta niretzako oso adibide garbia da, esatea, nik jakin nahi dut nori erosten diren produktua, eta produktu hori ze preziotan erosiko diodan, eta nire etxera nora etorriko da, ez? Orduan, adibide garbi ikusten dut, ekonomia finanzierotik, ekonomia realera pasatzeko, elikadura buru jabetzen alde egitea, eta zirkuito motzak babestea, ez? Hori egiten dugu hemen Euskal Herrian, eta hori planteatu behar dugu Europan ere bai. Hau da, azken finean, Europako aurrekontuaren 40%, gaur egun badira politika agraria komun deitzen dena, ez? Hori da, aurrekontuaren 40%. Eta ematen dira subentzioak hektareak eta hektareak dituzten jendeari, hau da, Dukesa de Alba, hektarea mordua ditu Andaluzian, ez ditu kultibatzen, eta ematen zaio diru pilo bat, ez? Karo, guk Euskal Herritik horri bueltan behar dugu. Euskal Herri oso txikia da, ez ditugu egin hektarea, baina guk egin behar duguna da gure nekazariei beretan lantzen duten nekazariei babesa eman eta gure ahotsa Europara eman. Hori adibide moduan, bai? Gero, bigarren puntua, erregulazioa aipatzen dugunean, edo potere publikoen interbentzioa aipatzen dugunean, nik esango nuke, batez ere, lan munduari begira, jasaten ditugun lan reformak, edo egon dela lan reformak, eta dauden despidoak, soldata murrizketa horiek ekidin behar ditugula, ez? Eta, niri burura etortzen zait, Gipuzkoa mailan azkeneko 3 urtetan egin den lan hori, ez? Kontratu publikoetan klausula sozialak sartu dira, hori erabaki politiko bat izan da. Adibidez, Foru Aldundian menpe dauden esleipenetan enpresei mozkina irabazi margena
5%tik 3%ra jaitsi zaie, eta 2% horrekin lortu da soldatak mantentzea, beraz nik sinisten dut politikak egin daitezkeela ekonomiaren gainetik. Hau da, politika publiko egin daitezkeela enpresarien gainetik, ezta? Eta hirugarren puntu bezala, esatea, trampa horiek, iruzur horiek, gehiegikeri horiek salatu behar ditugula, bai hemen eta bai Europan, ez? Ekonomia finantzieroak trampa asko erabiltzen ditu, eta bai izan espekulatzen dago, edo bai zerga politikek hola ahalbidetzen dutelako. Atzo aterazan sententzia bat opor fiskalen inguruan, behartzen gaituzte 30 milioi euro itzultzea. Orduan, EH Bilduri ez zaizki gustatzen. Paraiso fiskalak inun, ez Luxemburgon, ez Monakon, ez inun, bere garaian opor fiskalak zeudenean gure dudak azaldu genituen, eta gaur egun norbaitek esplikatu beharko digu diru hori, opor fiskalen diru hori edo abantaila horiek ze enpresetara joan diren. Porque ez dakigu zehazmeaz ze enpresetara joan diren. Eta ea hori benetan onuraduna izan den euskal herriarentzako edo ez. Eta norbaitek esplikatu beharko du. Beste adibide batzuk, hau da, azkeneko 3 urtetan politika fiskal bat eman da aurrera Gipuzkoa mailan, politika fiskal hori atzera bueltatuko dute kontra reforma fiskal bat planteatu da PNV-PSOEk eta PPek planteatu dute, eta niretzako horiek dira troikaren diktaduak jarraitzen dituztenak, ez? Ez zainean gustatzen zerbait, atzera botatzen dutenak, ez? Orduan, aipatutakoa, kontrol publikoa, iruzurrari aurre egin, eta ekonomia produktiboa babestea. Hori Europa mailan, ezkerreko beste alderdi batzuekin. Gure anai arreba irlandesekin, gure anai arreba eskozesekin, gure anai arreba grekoekin, txikitsua gara, erritxu bat gara, baina beste batzuekin batera saiatu behar gara Europa barnean indar korrelazio hori aldatzen, ez? Eta hainbat puntu gora ipatzen, eta nik hemenik aurrera txapa gehiago sortu baino galderak, baina horiek dira nire motivazio personalak eta uste dut ere atxibiturenak egin handi batean, igandean, maiatzako 25ean, bozka emateko, ez? Modelo hori, neoliberalismori aurre egiteko pixkat txikia gara eta gure indarrak metatu behar ditugu hor.